Ikasleok, gaur ikusiko ditugu irudilauen azalerak kalkulatzeko estrategiak. Eta horretarako oinarrituko gara lauki zuzenaren azalera kalkulatzeko formulan. Hau da, hemen ikusten dezute lauki zuzen bat. Oinarria 6 unitatekoa eta altuera 4 unitatekoa. Gogoratu, oinarria izango da alde horizontala eta altuera izango da alde vertikala. Eta alde horizontala eta alde vertikalaren artean 80 gradu daude. Angelu zuzena, horregatik da lauki zuzen bat. Beraz, lauki zuzen baten azalera izango da oinarria bider altuera da 6 unitate, bider 4 unitate, 24 unitate karratu. Erronboidearen kasuan formula berdin-berdina da. Zergatik? Ikusten badezute hemen erronboide hau, erronboide bat da lauki zuzen bat aplastatuta, adibidez eskerretik. Ikusten dezute nola hemen sortzen den triangelu zuzena enkajatu egiten duela alde honetan. Hemen kentzen badegu, hemen enkajatu dezakegu. Beraz, sortzen zaigu lauki zuzen bat. Eta beraz, erronboidearen azalera izango da oinarriaren luzera bider altueraren luzera. 6 bider 4, 24 unitate karratu. Triangelu baten azalera oinarritzen da lauki zuzen baten azaleraren formulan. Ikusten badezute hemen, triangelu honek oinarria dauka 6 unitate eta altuera dauka 4 unitate. Eta, kasualitatez, hemen sortzen den lauki zuzen hau enkajatu egiten du hemen. Eta lauki angelu zuzen hau enkajatu egiten du ere hemen. Beraz, sortzen da lauki zuzen bat. Eta lauki zuzen horrek bi eremu ditu. Eremu ilundua hemen eta eremu ez ilundua. Eta azaleraz berdin-berdinak dira. Beraz, triangeluaren azalera izango da lauki zuzen honen azalera zati 2, erdia. Alde ilundua eta alde ez ilundua neurri berdina dutelako. Eta alde ez ilundua da triangeluaren azalera. Beraz, oinarria bider altuera, bai? Zati 2, erdia. Beraz, oinarria da 6 unitate, altuera 4 unitate, zati 2. 6 bider 4, 24, zati 2, 12 unitate karratu. Hemen daukagu erronbo bat. Erronbo da lauki bat aplastatuta. Angeluak ez dira berdinak. Binaka berdinak dira. Beraz, hemen ikusten dezute nola angelu zuzen honen azalera eta hau berdina dira. Beraz, hau enkajatzen du hemen. Lauki zuzen angelu zuzen hau enkajatzen du ere hemen, hau ere hemen eta hau alde hau hemen. Beraz, hau eta hau berdina dira, hau eta hau berdinak, hau eta hau berdinak eta hau eta hau berdinak. Beraz, sortzen zaigu lehengo lauki zuzena. Eta ikusten badegu alde ilundua eta alde ez ilunduak azalera berdina dutela. Beraz, erronbo baten azalera izango da lauki zuzenaren azalera zati 2, oinarria bider altuera zati 2. Eta oinarriari deitzen zaio diagonal bat eta altuerari beste diagonal bat. Kasu honetan diagonalak dira bi erpin ez kontsekutibo lotzen dituzten zuzenkiak. Horiek dira diagonalak.
Horregatik, oinarriak eta altuera kasu izango dira diagonalak. Bat izango da diagonal handia, bestea diagonal txikia. Beraz, izango da oinarriaren luzera 6, bider altueraren luzera 4, edo diagonalen luzerak, zati 2. 6 bider 4, 24, zati 2, 12, unitate karratu. Gero daukagu poligono erregularra. Poligono erregular bat osatuta dago triangeluz. Balin badaukagu hexagono bat adibidez, hexagono 6 alde dituelako, kasu horretan 6 triangelu izango ditugu. Eta jadakigu lehendikan triangeluaren azaleraren formula dela oinarria bider altuera zati 2. Kasu honetan daukagu triangelu bat eta gero biderkatu behar dugu bider triangelu kopurua jakiteko poligono erregularraren azalera. Zenbat triangelu ditugu? Kasu honetan 6 ditugu. Edo triangelu kopurua edo alde kopurua. Beraz, izango da triangelu bat bider triangelu kopurua edo bider alde kopurua. Poligono erregularran. Kasu horretan hexagonoa denez, 6 triangelu izango ditugu, edo 6 alde. Eta gero egin behar dugu bider oinarria bider altuera zati 2. Hau da, oinarria da 3, altuera da 3, zati 2. Eta guzti horrek ematen du 27 unitate karratu. Baita ere, jakin ezazue, oinarria bider alde kopurua izango da perimetroa. Eta altuera kasu honetan deitzen zaio apotema. Eta bukatzeko daukagu sektore zirkular baten azalera. Zirkulo baten azalera da pi r ber bi. Hau da, pi da 3,4 beti, eta erradioa kasu honetan da, gogoratu erradioa zer da, zentrutik zirkunferentziara doan luzera. Luzeraren neurria. Beraz, bi unitate ber bi. Baina kasu honetan, kalkulatu nahi dugu, tarta zati hau ilundua. Eta horretarako beti jakin behar dugu zein den angelutxo hau. Bai? Ze angelu osatzen du sektore zirkular horrek. Kasu horretan 210 baldin badira, ordan bakarrik egin behar duguna da bider zenbaki hau 210 eta gero zati 360. Beti. Beti izango da finkoa pi r ber bi eta zati 360. Eta gero biderkatu behar dugu beti amplitude honetaz, bai? Hau da, ze angelu daukagun hemen. Gogoratu, zirkulo erdia baldin bada, angelua izango da 180 gradu, beraz ordezkatuko genuke hemen 180, eta baldin bada zirkulo laurdena, ordezkatu beharko genuke 80 gradu hemen. Beraz, azken batean, sektore zirkular honen azalera izango da 3,4 pi r ber bi, hau da, zirkulo osoa, r bi ber bi, eta orain, zati 360 eta bider amplitudea dela 210 gradu. Bale? Ba, hau da, irudi lauen azalera kalkulatzeko estrategei buruz, jakin behar dezutena.